8. kapituloa izan da niretzako bereziena, ze azken kapituloa da, gauza asko gertatzen dira, eta gainera kapitulo horretako azken sekuentzia grabatu genuen azken rodaje egunean. Azken eguneko azken sekuentzia izan zen, eta oso polita izan zen, oso emotiboa, denak negarrez, eta oso oroitzapen polita daukat egun horretaz. Bueno, Arnatzekin Hugo fikzioan, momentu gogorrak bizi genitu, porque azkenen, nik hartzen nion uretatik bera mareatuta zeon, eta egun ginen 10.000 ordu uretan, eta genden ja jota kao. Baina, ezakit, niretzako egunik berezienetako bat izan zen. Bueno, guztiak dira bereziak, ez? Baina, ezakit, niretzako amets bat izan da fikzioa, basika, azkenean momentu guztiak izan dira bereziak. Hau, bereziki, horietako bat. Bueno, da, estena oso berezi bat. Zenital batekin grabatu genuna, diru askokin grabatu genuna, hotel baten. Eta oso sekuentzi berezia izan zen. Egia esan oso, ez dakit, teknikoki konplikaua zen. Eta nahi olako, ez dakit, olako teknikoki konplikauak dianian estenak asko motibatzeie. Atal honetan, zoratuta bukatzen dugu, ez? Azken finen Peioren etxean hasten du, hori atala. Eta gero segituan Zierbenara gatoz, surf txapelketa prestatzera. Gero gauzatxoak gertatzen dire hor basoan, plazolarekin, Getxon, artearen atzeko partean. Eta Peioren azkenengo sekuentzia Plentziko taberna baten da, ez? Azken finen, atal horretan, bueltak eman ditugu. Bueno, esan behar dizuen nire amazo maitea, oso bromazalea dela. Eta grabaketa guztian zehar joan zen ekipo guztiari broma egiten aizu, zer kasu hemen da, epa! Itxaso eta Mikelen despedidan, nik ezer esan gabe, lepokoa ematen dio danean, hori egin nion, ze hostiat, pom! Eta hortxe, ekipo guztiaren izenean, mendekua.